Hola. Finalera sartuta alaban kontura Ondo egingo tedeten baden nahiko duda Baina orain kantatzeko ordua heldu da egin duela finaletik alde Ainoa zaizeukala ta ezin egin kale Ameriketara joan zera sora txapel gabe Bueltarakoan ea zera den txapel baten jabe Txin, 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 bertsoaren hotxa. Gaztelekua ola ikusteak ematen dit poza. Txin, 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 bertsoaren hotxa. Zabalitza zue ondo belarriak ta saioaz goza. Gaur ere goxo hartu gaituzu Gabon gazteleku eta entzule denoi bide sarkada eta beste hainbeste pam Ameslari lain, zirikatzaile, dator gaur az karateka. Esku horritan leporatu dit, hautsi nahiean oreka. Sora tauxuen gabe neukala, Bakar lanaren apeta Apatikota egozentriko Deituz ondotik kolpeka Baina nerea zan fitxajeak Motibatzeko errezeta Gaur zuetako inorkezingo Irabazi txapelketa Asierta ama nere egoa txikitzera